Fitxatu nunean preferente genden, eta orduan talde, orduan nortasunuko eta Gipuzkoan ekipo politxa zen, honean etorri zian, nahi fitxatzeko eta nahi preferente neon, guk barrenen egondakoak eta beste temporada batzuk ikusi txeunak, bizitu deunak, primera neotia izugarria da, osea, increíble. Gure barrun da, nire famili guztia Eibarre zautu du, nire amak kandela piztuntzez egiten du ni jokatzen denun bezala, eta gure harremana Eibarrekin da. Azkeneko urteek jende guztia, aber mantentzen dean, aber hilotzean, osea, denak ezautzeigu Eibarren parte bat gehala eta Eibar gure parte bat dela, eta hortxe egongo da betiko.